Este urte baten ere, Sanferminak abian dira eta gozatzeko egunak, ez? Eta nik esango nuke gainera, bueno, irudi ederra daukagula orain Udal Plazan, nik uste, bueno, ba, Iruñatik eta mundura, ez, jaia plazara, eta bueno, momentu oso berezia, esan bezala, ez bakarrik gure gizarteari, ez bakarrik zean Nafarroa eta Euskal Herriari begira, baino, baizik eta esan bezala, munduruziari begira. Mundura esportatzeko argazki ederra gaurkoa. Eta esango nuke gainera jaiaren argazkia, ez? Eta jai, elkartasunaren jai baten argazkia, nik uste ederra dela. Iruindarrok horrela bizi izan dugu betidanik, eta nik esango nuke esportatzeko balio, oso balio garria den balorea. Iaz baino aukera gehiago izango zu aurtengo Sanferminetaz gozatzeko, iaz negoziak eta tanda. Ena izan sartzen. Iaz, egia esan oso berezia izan zen, bueno, ba, Sanferminetakin batera, ba, gogoratzen dut gainera Sanferminetan azkenean, bueno, adostu genituela hainbat gauza. Baino, bueno, ba, aurten beste momentu bat, bizitzeko beste aukera berria, eta esan bezala, bueno, ederra ere, nola ez. Bueno, ba, gozatu, bederatzi egun dauzkago aurretik, eta mundu guziari, pentsatzen mezu bera, ez da? Gonbitea nola ez egina, Asiron Alkateari datorkio, baina ni neu ere ausartuko naiz gonbitea egiten berarekin batera. Eskerrik asko, Xue Barkos, ondo pasa egun hauetan.